Frantziak 2015erako proposatu duen tabako pakete generikoaren kontra eta Europako herrialde guztietan zergak eta prezioak parekoak izan daitezen protesta egin dute. 200 bat egon dira mugako ordainlekuan trafikoa oztopatzen eta gidarien artean informazio orriak banatzen. Ipar Euskal Herrian azken 10 urteetan 170 saltokitik 100 baino ez dira gelditzen eta Frantzia osoan 30.000 lanpostu galdu dira. Hegoaldean tabako paketea 130 edo 40 merkeagoa da. Nahi nuke Frantziak ez detzan eta tatsak sobera gora eta hobelitake Europa guzian eta tatsa berak izan dizten. Eta hemen gaindiko eta tako saltzaleak bizi dizten. Gero eta gehioa dira eta ekipitzen. Kontrabandoa existitzen dela badakite eta Europak ezer ez badu egiten, neurri berriekin areagotu egingo dela uste dute. Bai Arnegin, bai Dantxalinean edota Irunen eta hemen Behobian ere, tabako erostera joaten diren bezeroen 180 Ipar Euskal Herritik edo urrutiagoti datoz.